Nerabe eta gazteentza zuzendutako industria kulturaletik bultzatzen den aisialdi eredua, joera kontsumista eta parte hartze pasiboan galdurik dagoela uste dugu. Horregatik, hezkuntza eta aisialdi hezitzaile euskaldunaren aldeko eragileok familia osatu dugu eta elkarrekin kulunkatzera goaz. Kulunkan ikasjolas gunea jaiotzera da. 2011ko apirilaz geroztik, Euskadiko Gazteriaren Kontseiluaren laguntzarekin, saretzen hasi zen proiektua. Bertara, ikastolen elkartea, Sortzen ikasbatuaz, Bizkaiko Urtzintza Eskola, Gurasoen elkartea, Amarauna sarea eta Durangaldeko Berbaro, Zeozer, GV, Kimuak edo Tasapaburu bezalako elkarteak ere hurbildu zaizkigu. Proiektuaren inflexio puntua 2 egunetan burutuko den aisialdi ekimena dugu. Hain zuzen ere, Bizkaian, Durangon, zabaldutako jolastoki hezitzailea izango da. Haur, nerabe, gazte eta gurasoi zuzendutakoa. Familiak unitate bezala hartuz. Proiektuaren parte sentitu eta erabaki garrantzitsuenen sujetu izan daitezen. 3 gune banatzea aurreikusten da, haur eta familia batetik, nerabe eta gaztea bestetik, eta gurasoak azkenik. Bakoitzean, egitarau ezberdina egitea proposatzen dugularik. Zeharka eta zuzenki lotutako beharrak kontutan harturik. Egiten genuen hausnarketa esan apurruet, egungo aisialdi eskaintzan, apurruet gurasoen papera basala apurruet pasiboa, ez? Ez dakite, igual erabaki garrantzitsuenetan, euren jolastokietara eramaten zituztenean, erabaki garrantzitsuenetan ez zutela parte hartzen, ez? Eta gainera, ez egola tratamendu espezifikorik euren bakarrik parte hartzeko, ez? Euren numeak eroan, eta apurruet hor geratzen zen kontu, ez? Eta bai iruditzen zaizkigu, aipatu balioetan, tratamendu berezi bat ematea, eurekaz bakarrik eta eurekin egiteko dinamiketan soilik. Euskara eta aisialdi euskalduna, kultura artekotasuna, aukera berdintasuna, eskidetza, lankidetza, elkarlana, gatazken konponbidea, ingurumena eta jasangarritasuna besteak beste. Eragile parte hartzaile guztiek osaturiko asanblada burutuko dira gai orokorretaz aritzeko. Batzordeak osatzea ere aurreikusten dugu, gune edo lanketa berezituerentzako. Gainera, mintegi irekiak antolatuko dira interesa eduki dezaken Durangaldeko, norbanako zein kolektiboak zuzenki parte hartu dezaten. Lehenengoa, otsailean burutuko dugularik. Proiektu honen filosofia eragile bakoitzaren voluntariotza indarrean oinarritzen bada ere, garrantzitsua izango da instituzio publikoen laguntza eta inplikazioa izatea. Ezinbesteko gestio eta azpiegiturak eskuragarri egon daitezen. Eta besterik gabe, animatzea, edozein eragile norbanako edo interesa eduki dezaken gainontzekoei, gurean parte hartu dezaten, gurekin kontaktuan egon daitezen eta gurekin batera proiektu hau egikaritzeko, ez?